Ibarrako hornidura etxeen, zaharren etxearen eta eguneko etxearen proiektuak onespena baduia da, eta hori aurrera pausu garrantzitsua da ezbairik gabe eraikin honen gauzatze bidean. Egitasmo honek herriko adineko pertsonen eta gazteen beharrak asetuko baititu. Emandako urrats garrantzitsu hau eraikuntza lanak egiteko kontrataziorako baldintza teknikoen eta administratiboen onespenarekin eta eraikina jasotzeko aurreikusitako bekobideen kokaturiko UA 11,2 lurzatearen salmentarekin osatzen da. Udala, erabilera anitzeko eraikin berri hau egiteko lanak esleitzeko eta lehiaketa bat deitzeko tramiteak egiten hasteko prest dago. LKS enpresaren ardura izan da proiektua idaztea, berari esleitu baitzion lan hori udalak, 151.000 euroren aurrekontuarekin. Aipatutako enpresa honek irabazi zuen lehiaketa. Aurkeztutako 14 proposamenen artean, Ibarrako udalak oso kontuan hartu zituen irizpidengatik. Eraikinerako irisgarritasuna, bere diseinua, urbanizazio plantamendua, energiaren aprobetxamentua eta ingurunarekiko iraunkortasuna eta errespetua esate baterako. Erabilera anitzeko eraikinak 15-20 lagunentzako gaitasuna duen eguneko etxe bat izango du. Zaharren etxea eta 18 eta 35 urte bitarteko gazteentzat xedaturiko alokairu sozialeko 32 apartamentu, beren lurrazpiko garaje eta trastetegiekin. Txelo Romeo Ibarrako alkateak azpimarratu du 2012 urtean amaitzea aurreikusitako azpiegitura honek ondorio onak izango dituela Ibarrako hiritar guztientzat. Gizartean behar handienak dituzten gizataldeak baliabidez hornitzea suposatzen duelako, gazteak eta zaharrak alegia.